Bueno, hemen moldatuko zarete orduan zuek biok saiatu bai. Sartzen altzarete. Justo, justo ez utzi hor sekulako hoia dieni, ez? Badia hotelak ba, handiagoa dieni, baina. un no. <coughs> bat eta Laro itamarreko izango da gehien ez. Bueno, xeak, eta zuk, bueno. zuk, zuk zeman eurtzen duzu. Ba, laro itamagos. Ba, laro itamagos. Beraz, luz... fisikoki ez zara sartzen luza luza egin da bintzat. Buruz bera jarrizkeo, bueno, hankako hor, <laughs> bera kajuma be. Ez da, bera, ez daik. Moldatu da daia, holako holtare ja. <laughs> Oinetakoak, Iulen? Berro itamar. Oi, ondile, baltanteko ondilena badia, bai. Jopet. <laughs> pilotarien artean badira berroita zazpi eta zortzi eta erabiltzen dutenak, berroita amarra entzun ere nuen sekula egin. Ba, bai, bueno, Roma hola, berroita amapiko baita, eh? Hai, bino, hai? ez, zaila da, bastetan bat eh, ez, akortzen ba, biru urte egon nintzen zapatilla berekin jolasten, etzakan plastikoik eta zerri azken eta bueno, moldatu barra horrela. Uh -huh. Zuentzat, e, leku batera joan eta e, egaldian e, maleta galtzea arazoa izango da? Normalin zapatiak gaza bakarra da eramaten dugu una mochila, ah, bai, eh? bai, beti ah, nahiko... Betizu, betizu, eh, bai, por bai, ni gutxienez bai, beste asko posli hor, arrazo duke duke bertan erosi, ez? Nik erosteko arrazoak izatek jut, eta hor da, motxila hartu eta beti horrek eramaten jut. Horrein dela gutxi, Joko Olimpiarretako brontzezko domina bat izan dut eskuetan. Eh, ba. maialen eh, mai txorrauten gana joan nintzen bisitan, eta erakutsi zidan, benetan dotorea, eta polita, ta, eta balio ondikoa, eta, bali omdikoa, eta eh, zuk eh, zer duzu txeko kajoiren batean utzia, zure urrezko hori, edo? Ba, Guna da, datu zen ez, ba, honea ekarri dut, egia zen. Ah, hemen aldaukazu? gazu? Bai, bai, hortxe. Erakusteko moduan? Bai, ez da inpolita, egia zen. Eh? Ez? Ez. Ah, oh. Zer duga? <laughs> Naiko, ez da hauzoko txino bat dian egola izan duten, bate pixatzen, eta pixkat dut zuzilea ez da, ez, da oso berezilea ere. Beti pentsatzen nun kriston zera izango zala, eta, egia kaskarra.